Epeldek beha bakarrik ikasi eben soinua joten. Haikebe soinun jolia eukan eta. Panderista berriz mila, lehenengo bere anaia, gero Berastegi, Larrañaga, Iturbide, Egurrola eta Txato. Zede asko atara eben. Eta parte hartu bebai, Lutxurdi xokin batera, etxauk atzea geraketako mutikua. Oin erromeixatik eta jaialdiatik ibilken dira bixak. Lutxurdixok bakarrik ikasi eben panderua joten. Landakan da eredu moan hartuta beak ikenen nahi begira. Soinu jotzen berriz, Azkonabieta, Jauregi, Edurne, Iturbe eta Zabalekin. Horreiz gain, bertxotan tatxistia kontaien be hona da, eta baita bate isia joten be. Azkoitiko urratei gauzoko jai batzutan ezautu zian, uitekin joten ebeia ho. Eta Lutxurrixo lehenautik ezauketan eren uite. Eta Lutxurrixo, danetik jote zula ezauzkue. Esplikau zure sekretua bertxo baten. Egokiena izan ezarren, kontsejuak emateko, eskadidazun ere barneko, sekretua esateko. Mundu honetan mila aukera, daduzkazu probatzeko, baina ondo pentsa zein aukeratu, gustokoaz gozatzeko. Baina ondo pentsa zein aukeratu, gustokoaz gozatzeko. Bestei bai txalo beroak. Aipatu nairi kantuan, oinatik dauzkan auzuan, herrigunetik aparte, badauzka kuriosuak, ia inorraztu gabe, osatzen diren bertsuak. Altza mote, San Prudentziotik gora, Zubilagako kaskora, Hiltegi zarraren bueltan asko bizi da gustora, gero Santxo Lopetegi, Madalenaren altzora. Garibai eta Goribar, industriak batzen ditu, txakolinaren munduan, hortxe daukagu zain hartu, Garagaltza eta Urrexolak, badute hainbaten kantu.
Lezesarritik angora, Uribarri pasatzean, Arbasoen ondarea, horrara ozko partean, gorago ama Virginia, Arantzazuko aitzea. Aloñaren magalean, pereza ota murgia, txokolate eta mazti, paradisua daia. Ola bartak ere badu, xarmata zer ikusia. Torre auzo talarraina, leku onak alajaina, iskamilatik aparte, ia bertan